Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera. Gaur apirilak 22 astelena bi elkarrizketa izango ditugu. Alde batetik Nerea Sainz eta Oiane Etxart izango ditugu, Locis Farmacéutica enpresako langileak direnak. 2 hilabete daramatzate greban eta hitzarmen baten eskean daude, eta horren inguruan hitz egitera datoz. Eta beste alde batetik Gorka Hermoso etorriko da, Antsoaingo udaletik. Eta maiatzaren 13tik 18ra ospatuko duten aste kulturalaren inguruan hitz egitera datoz. Baita larunbat horretan ospatuko den La Fuga mendiko lasterketaren inguruan. Baina horrekin hasi baino lehen goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1870ean Lenin jaio zen, Vladimir Ilich Ulyanov. Urte batzuk geroago, 1915ean gas toxikoak erabili zituzten lehen aldiz gudan alemaniarrek. Egun berean, baina 1984ean, Ertzaintza AEKaren manifestazioaren aurka oldartu zen Eusko Legebiltzarraren aurrean. Eta bukatzeko 1985ean Argentinako diktaturaren aurkako epaiketa hasi zen Buenos Airesen. Gaurko lerroburuak ikus ditzagun orain. Lodizeko langilek 2 hilabete eginen dituzte grebaldian hitzarmen propioa lortzearen alde eta negoziatzeko borondate errealaren falta salatu dute. Nafarroko Gurseko eremuan barneratutako pertsonak omendu ditu fascismoaren aurrean demokraziarekin duten konpromisoa gogoratzeko. Nafarroko gobernuak foru lege proiektu bat onartu du Zunzundegiri 6 milioiko mailegua baimentzeko eta Volvorekin kontratua ziurtatzeko. Txibite lehendakarian, Nafarroko gobernuz kanpoko erakundeen koordinatuarekin bildu da. Nafarroko gobernuak lankidetzaren arloan duen konpromiso irmoa azpimarratu du. Iruñeko udalak eta Navarra Musik Komisiones tokiko musikaren aldeko apustua ginen dute San Ferminetan konpainia plazako oholtzan. Ingurumen hezkuntzako museok argazki, marrazki eta paneletan bildu du Doña Mayor ikastetxeko ikaslek Ezkaba mendia oianaztatzeko egindako lana. Aldarrikapena eta besta elkartu ziren Elizondon larun baten erdiz bizirik egunean. Nera Bezaroko aldaketen inguruko solasaldia antolatu dute maiatzaren 9 Elizondon. Aste honetarako agenda ikusiko dugu. Astelenean, Jus Larrotxako Zibiboxean arratsaldeko 7:30 amatasun, ez amatasun eta amatasun ezin duen inguruko literatur topaketa egongo da Alaine Agirre, Erika Lagoma eta Naia Alkortarekin. Nafar Ateneorekin elkarlanean antolatua izan den jarduera dugu. Ama izan nahi eta ezin izateak, emakumeengan duen eragina eta bizigaren gizartean gai tabu bat bezala ikusia izatearen gaiak jarriko dira mahai gainean, 3 hizlarien artean esperientziatik abiatuta. Asteartean, batetik liburu aurkezpena egongo da Karrikiri elkartean, egile berriendako literatur lehiaketa 2023. Egile berriendako literatur lehiaketa 2023ko lan irabazleekin ondu dute liburua eta aurkezpena Karrikirin eginen dute arratsaldeko 7etan. Bestetik, Mendillorriko liburutegi publikoan arratsaldeko 6:40 ipuin kontalaria egongo da. Liburuaren egunean arrosa bat eta istorio 1000. Ipuin ordua eta gehiago ere Bentura Ruizekin. Ostegunean, alde batetik, nazionalismoaren alde eta aurka liburuaren aurkezpena egongo da Karrikiri elkartean. Nazionalismoaren alde eta aurka liburua aurkeztuko du Jose Manuel Odrizola idazleak, arratsaldeko 7:30 Karrikirin.
Beste alde batetik, ostegun eta ostiralean, Mendillorriko Zibiboxean 5 terdietatik 6 terdietara mamuka aurrentzako dantza garaikide lantegia egingo da. Liralek aurrentzako tailer batean partekatu nahi du bere ikuskizunaren mundua. Dantza garaikideko lantegi bat da, bertan dantza bateratuko une bat sortu eta esperimentatu nahi da. Baso batean bizi diren izakien mugimenduan inspiratuta. Hala nola zuhaitzetan edo insektuetan. Larunbatean alde batetik Sanduzelaiko Zibiboxean 5 terdietatik 7etara Bali Berdea izeneko aurrendako sormen gunea egongo da eta mini imanak egingo dituzte. Lantegiotan aurrek hainbat proposamen landuko dituzte pintura miatzeko eta koloreekin eta formekin jolasteko. Buztinezko pieza txikitxoak diseinatuko ditugu eta imantatuz edozein lekuan kokatu ahalko ditugu. Non ipiniko dituzu zureak? 6 eta 11 urte bitarteko aurrentzat izango da eta 10 leku egongo dira. Izena eman beharko da eta 2 euro ordaindu. Beste alde batetik Mendillorriko Zibiboxean goizeko 12etatik ordu 2 arte mamuka familiendako dantza ikuskizuna egongo da. Pantxika Telleria koreografoaren proposamena daukagu. Lirale konpainiaren eskutik familiendako dantza ikuskizuna egongo da. Mamuka gure dantza emanaldiaren izenak kuku gordeka aritzea esan nahi du lapurtar euskeran. Ikuskizun honetan jolasean ari gara gu dantzariok zuhaitzen mundu handia edota insektuen mundu txipiena biziaraziz. Larunbatean baita ere, Iakin Bau olerki eta musika errezitalia egongo da. Bernard Etxepararen Linguae Baskorum Primitae liburuko testuak musikatu ditu Ibon RG abeslari bizkaitarrak. Emanaldian, Garazi Nabas akordeoilaria izango du lagun. Eguerdiko 12etan izanen da emanaldia, Kondestable Jauregian. Karrikirik antolatutako jarduera da. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, EAJak hauteskundeak irabazi ditu aulkietan Bildurekin berdinduta. Nazionalistek 4 eserleku galdu dituzte, baina sorpasoa saihestu dute. Koalizio abertzalea bozkatuena da Gipuzkoan eta lehen aldiz Araban. PSEren eta PPren igoerak egon dira. Podemos ordezkaritzarik gabe geratu da eta Sumar batekin sartu da. Kolore gorriko berrietan, jertzale alderdiak eta sozialistek Eusko Jaurlaritzako buru izaten jarraituko dute. Argazki nagusian, Iruñeko kaleak zeharkatu zituen manifestazioaren burua. Titularrean, Gazako genozidioaren salaketa. Ehunka manifestarik Espainiako gobernuak Israelekin haustea eskatu dute Iruñean. Eskuineko berrietan alde batetik mendizale bat hilda Aiako harrian erorita. Beste alde batetik aitatasun osagarria ukatu zitzaion erretiratu bati kalte ordaina eman diote. Azkenik, Izaskun Oietak eta Miguel Aristuk irabazi dute 3 herri kroseko proba luzea. Diario de Navarraren titular nagusian, Bilduk ez du lortu EAJaren eta PSEren arteko koalizio gobernua blokeatzea. EAJak eta Bilduk 27 eserleku lortu dituzte. PSEek 12, PPek 7 eta Sumarrek eta Voxek 1. Argazki nagusian, 2 agente odol Zipristinen tailerrean trebatzen dira. Mota ezberdinak identifikatzeko. Titularrean, delitu baten 400 agertoki. Foruzaingoaren polizia zientifikoak krimena egin den lekuak ikuskatu ditu. Eskuineko berrietan batetik Hernaniko mendizale bat hilda Aiako harrian, Lesakan. Bestetik nola aukeratu banku konturik egokiena. Jarraian, zauriturik gabeko sutea etxerik gabeko pertsonen kokaleku batean. Goiko berrietan alde batetik andosillak 0 kilometroko produktua bizi du. Beste alde batetik, Ruben Garzia berritzeko falta den pieza. Bukatzeko, Lasok 7 utzi du Altuna eskuz eskuko txapelketan. Gara egunkariaren argazki nagusian, EH Bilduko Peio Otxandiano ospatzen daukagu. Titularrean, berdinketa historikoa.
Historian lehen aldiz, EH Bilduk eta EAJak 27 eserleku lortu dituzte. EAJ-PSE formularen gehiengo absolutuaz gain, gehiengo subiranista inoizko zabalena da. Eta ezkerreko batuketa alternatibo bat dago. EH Bilduren emaitza bikaina, EAJak eta PSEek aintzat hartu beharko luketena, ez saiestu. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, hasi eta ez buka. Osasunak 2-1 galdu zuen Raioren aurka, larunbatean Vallecasco estadioan jokaturiko norgehiagokan. Porrot horren ondotik, gorritxoak 11garrenak dira sailkapenean, 39 punturekin, eta Europarako sailkatzeko aukera errealik gabe geratu dira. 7. postutik 9 puntura baitaute. Denboraldia amaitzeko 6 jardunalderen faltan. Eskuineko berrietan, alde batetik mendizale bat hilda Aiako Harrian, Lesakan. Aiako Harrian, 38 urteko hernaniarra hilda, zenbait metro amilduta. Nahiko sarbide errazeko eremua dela diote adituek, baina oso arriskutsu jartzen da ingurua eze baldin badago. Beste alde batetik, Oskar Zapataren hitzetan, euskarak aurrera egin dezan aliatu berriak behar ditugu. Nafarroa garaian euskararen aldeko jarrera gero eta handiagoa izan dadin, ildo diskurtsibo berriak proposatu ditu Euskaltzaleon topaguneak. Hainbat aste pasa ondoren, greban jarraitzen duzu, ezta? Bai, jarraitzen dugu eta larunbatean egin genituen ja 2 hilabete. Eta, kontatu iguzue pixkat testu ingurua horrela gogoratzearren, mesedez. Hasi ginen greba bat, lehenbiziko hasi ginerako enpresarekin plataforma bat aurkezten eta ezezko amantzi duten, ez zuten nahi ezer negoziatu gurekin. Guk hitzarmena eskatzen genuen eta ez dutena inondik enoiola ere hitzarmena gure eman. Eta oraindik 2 hilabete eta gero ez digutena hitzarmena eman. Eta badakizue zergatik eman dizueten ezezkoa? Eman dizuete arrazoiren bat? Guk ikusten duguna da, enpresak ez duela loturarik nahi langileekin eta langileen baldintzekin, enpresak nahi duela margena eduki eta orain arte bezala jarraitu, izan ere, enpresa orain arte oso eroso egon da, nahi izan dona egiten, eta, ez digute hola esaten, baina, enpresak azkenen ez du oraingo dinamika apurtu nahi, izan ere, eroso daude. Eta hitz egin genuenetik orain arte, hainbat denbora pasada, zer gertatu da aste hauetan? Hainbat bilera izan ditugu, 4 bat bilera edo horrela, baina posturak oso urrun daude. Beraiek eskaini digute puntu batzuk negoziatzeko, baina guk eskatzen dugunarekin oso urrun dago. Eskatzen dugunarekin. Eta zer da pixkat zuek eskatzen duzuena eta haiek eskaintzen dizuetena? Guk lehenik eta behin nahi dugu hitzarmen bat, izan ere hitzarmenak langileentzako garantia gehiendakan forma da, eta batez ere, enpresarekin ez dagoelako konfiantza bat orain, ze, 8 urte hauetan, langileek ez dituzte errespetatu, eta orduan, guk nahi duguna da ziurtatu, sinatzen duguna enpresak bete behar dola, guk nahi dugu ziurtatu baita, hitzarmen hau honek bigentzia galtzen duen, beste hitzarmen baterako negoziaketa hasi beharra dagola, eta gero batez ere eskubide gehiago langileentzako, lanaldia murriztea, izan ere oso altua da kimiketako lanaldia, soldatak hobetzea, kontratazioa hobetzea baita, izan ere fijo diskontinuo asko daude enpresan, eta enpresak ez du egiten aktibidade estazional bat,
Egia esateko ez gara asko eskatzen ari ez da ere, nahiko basikoa da eskatzen ari garena, baina ulertzen dugu aurreneko hitzarmena dela eta hori dela eta ezin garela ezin dugula etxea teilatutik hasi, baina minimoa izan da ere, momentu hontan urruti daude posturak. Eta zer da haiek eskaini dutena edo? Bueno, eskaini, guk presentatu ginen zea bat, plataforma bat, eta puntu horiek pixka bat, igual 5 punto edo 6 punto hartu dituzte, eta eskaini digute guk mejora salarialak eskatzen genituna, beraiek beste kontraoferta bat egin digute, karo, bajuagoak, baina, azkenian negoziaketa bada eta hitz egiten aldugu, baina greba altxatzeko ez da motiboa. Eta hainbat mobilizazio egin dituzue denbora honetan zehar, ezta? Bai, desente mobilizatu gara, azkenengo manifestazioa egin gendun ostiralen, Elizondon, arratsaldeko 6etan, Pozik gaude, valorazio oso positiboa egiten dugu, izan ere jende asko etorri zen gurera, eta horrek batxutea ematen digu. Eta aste hontan, asteazkenean berriro Iruñara goaz, Nafarroako Parlamentun egongo gara eguerdiko 3etan, izan ere industria saileko plenoa dagoelako, eta enpresa industriala garen heinean, nahi dugu gu mobilizatzen ikustea, eta plangintzarekin aurrera goaz, zeo zer lortu arte. Eta plantillaren aldetik, zenbateko eguneko zaudete greban? Eguneko 86 más o menos kanpoan gaude. Osea, plantillaren hori eguneko desentea ez? Bai. Eta zein izan da elaren sindikatuaren papera greba honetan? Elaren azkenean, nerea da elako liberata, etortzen da bilera guztitara, azkenean gure asesoria da, gero apoioa izaten dugu edozer mobilizazio egiteko, beraiek egoten dire atzetikan, orduan eskertzekoa da beraien apoioa eta beraien lana ere bai. Eta ELA sindikatuaren laguntza jaso duzue bakarrik edo beste sindikatu batzuena ere? ELArekin gaude bakarrik. Eta azaldu ezakezue zer den erresistentzia kutxa eta erabiltzen ari duzuen edo ez greba honetarako? Bai, erresistentzi kutxa, izenak esaten duen bezala, da tresna bat greban iraun alizateko, segia da, zuk greban zauden momentuan, enpresak ordaintzen dizun salarioa, ez duzu jasotzen, zuk ez duzu lan egiten, eta enpresak aldi beren ez dizu ordaindu behar, eta guk badakigu ekonomikoki egoera hori sostengatzea zaila dela, ze azkenen bizitzak aurrera jarraitzen du, gure betiko gastuk hor daude, jan beharra dakagu, argia ordaindu beharra dago, orduan, erresistentzi kutxaren bitartez egiten duguna da, langile, grebalariei ordaintzen zaie haien soldatan parte bat, hortarako, erresistitzeko eta greba, enpresak eskolasteko denborakin, esan ez, beharra dakatenen sartuko dira lanera, orduan, hori ekiditzeko, erresistentzi kutxa tresna dago, eta hori lozi zen, erabiltzen ari gara, eta langilek kobratzen nahi dira, grebalarik. Eta greba luzatzen bada, erresistentzia kutxa hori, erabilgarria izango da luzera? Bai, hortan ez dakagu arazorik, grebak irauten duen bitartean erresistentzi kutxa ordainduko da, eta adibide bat jartzeagatik, Novaltia enpresako langilek 3 urte egon ziren greban, Vulcanizados Zuloagan urte eta piko egon ziren greban, eta erresistentzi kutxa beti ordaindu izan da grebalariei, osea, arazorik ez.
Eta zein da orain enpresaren egoera, produkzioa jarraitzen du, ez? Ez, enpresa geratua dago, produzioa ez dago karamelorik egiten ari, oseak alde horretatik enpresa estu dago, gainera esan digute, eta horrekin esertzen diren eta ja zerbait ere lortzen hasten garen. Beraz, eragina ere jasotzen ari dute ez? Bai. Eta, nola ikusten duzue zuen etorkizuna edo? Uste duzue lortuko duzuela? Epe motzean borrokan jarraitu behar dugula argi dakagu, eta epe luzean, guk hau jarri dugu martxan, jarrai bide bat emateko, hau da, nahi dugu hitzarmen hau sinatu, baina nahi dugu Logisen komiteak urtez urte jutea haien baldintzak negoziatzen, ez dugu hau martxan jarri orain negoziaketa bat egiteko eta hor gelditzeko, baizik eta denboran zehar eta urteak aurrera jun ahala jarraitzeko negoziatzen eta baldintzak poliki-poliki hobetzen. Eta hau uste duzue luzatuko dela asko, ez? Nola ikusten duzue? Azken aldi nahi bilerak desente gehiago egin ditugula orain arte baino, Oianek azaldu duen bezala enpresa estu dabil momentu hontan, hori daukagu gure alde, uste dugu horrek badana momentun batean erritmoa emango diola, egia da ez dakigula zer pasako den, eta desde luego ez dugu uste aste hontan edo hurrengo asten hau lotuko dugunik, baina egia da egoeran aldaketa bat egon dela eta azken aldin bilera gehiago egiten digutugula eta enpresarekin kontaktu gehiago dakagula eta normalen gauzak izteko gertugo gaudenen olako dinamiketan sartzen gara. Eta gogoratzearren, alduzue gogoratu aurrengo mobilizazioak jendea animatzen den zuei ezakit laguntza ematera? Asteazkenean, esan duen bezala nereak, parlamentura goaz, hiruak aldera, eta norbait animatzen bada Iruñan, hantxe egongo gara, parlamentu aurrean. Eta, mila esker neskak gurekin hitz egitera etortzeagatik, ezakit zerbait gehiago komentatu nahi duzuen? Eskerrik asko espazioa emateagatik. Hori da. Ondo segi eta animo, ea lortzen duzuen zuen helburuak. Bale, mila esker. Mila esker, aio. Agur. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, astelena, hodei gehiago eta temperatura maksimoen jaitsiera txikia izango dugu. Goizean goiz, behe hodeiak agertuko dira, batez ere mendebaldean, eta litekena da hain sirimiria egitea. Goizean hodeiak gutxitu egingo dira, ipar isurialdean ostarteak izango dira, eta hegoaldean zerua nahiko garbi egongo da. Gauean, hodeiak ugaritu egingo dira berriro ere, batez ere ipar isurialdean, eta euritara joko du. Temperatura maksimoak 12-14 gradu artekoak izango dira, eta iparraldeko eta ipar ekialdeko haize fina ibiliko da. 1000-1200 metrotik gora elurra egin lezake. Asteartean, giro goibela eta hezea izango dugu. Zerua estalita egongo da lurralde osoan, eta euria egingo du. Goizean batez ere ipar isurialdean egingo du eta arratsaldean hegoaldeko zenbait lekuetara ere iritsiko da giro guztia. Temperaturan aldaketa gutxi izango dira, baina beheranzko joera izango du elurkota 1000-1200 metro inguruan egongo da. Beraz, baliteke gailurrik garaienak zuritzea. Iparraldeko eta ipar mendebaldeko haizea bizi ibiliko da. Kaixo eta ongi etorriak gaurko bigarren elkarrizketara, oraingoan Gorka Hermosorekin gaude. Kaixo, zer moduz? Kaixo, egun oso.
Bueno, Antsoaingo udaletik antolatu duzue aste kultural bat, ezta? Eta gero La Fuga, ez dakit, karrera da, edo? Bai, mendi lasterketa, bai. Vale. Eta ekarri duzu kartela, ez? Bai. A ber, erakutsi. Benduzue, ez dakit non erakutsi behar duen. Eta, bueno, kontaitu guzu pixkat nondik sortzen den horrelako zerbait egiteko ideia edo? Antsoaingo udaletik beti landu izan dugu, ez, memoria historikoaren arloa. Eta egia esan, kanpotik etorri zitzaigun ideia hau, ez. Egun batean jarritzen nirekin kontaktuan Mikel Gerra, Hiruherri taldeko kide bat. Ni kirol zinegotzia izan da, ez, nirekin jarritzen kontaktuan, eta lehenbiziko bilera bat eduki genuen. Eta argi izan genuen bilera horretatik ez dela lasterketa bat aluso, ez esaten dena, baizik eta haiek landu nahi zutena, hori memoria historikoaren arloa zela, baita arlo kultural hori ere bai, ez, baizik ez dela lasterketa bat kirolari zuzenduta. Eta zergatik iruditzen zaizu garrantzitsua memoria historikoa ezakit mantentzea edo? Bueno, lasterketa honetatik aparte, ez ikusten dugu ere gure egunerokoan, ez bakarrik instituzioetan, baizik eta kalean ere, memoria historikoaren arlo hau badago jendea desagerrarazi nahi duena, ez? Badago jendea egondako ekitaldiak eta egondako gertakizunak ezereztarazu nahi dituztenak. Eta hortaz, badakigu eta Josebak esan zuen beste egunean ere bai, memoria historikoaren arloa ez da gaur egun landu beharreko eginkizuna baizik eta etorkizunera bideratuta nola bait. Eta lasterketaren izena horrekin erlazioa dauka baita? Bai, bueno, oso argia da, ez, La Fuga mendi lasterketa, egondako iesari bideratuta nola ez, hemen ondoan dugu Ezkaba mendia eta gotorlekuan egondako iesari bideratuta dago. Europan egondako presoen iesaldirik handiena izan zen, 785 preso egin zuten alde, askatasunaren bidean, eta gainera egindako bidea nola ez, GR 225 egiten du bideo hori, eta horritu zenduta egin genuen izena. Gainera, gazteleraz egitearena, badakigu gotorlekuan ez egoela bakarrik euskaldiko edo Euskal Herriko jendea, baizik eta Espainia mailan egondako preso 1000 bat zeuden, eta gazteleraz egitea bururatu zitzaigun, horregatik familia askorekin hitz egin dugu, bai Asturiasen, bai Leonen, hortaz gazteleraz egitea proposatu zitzaigun eta horrela egin dugu. Eta nola inplikatu dira beste erakunde publiko eta pribatuak? Zorionez eta postazunez esaten dizut, oso harrera ona izan du. Non ara egon gara, adibidez hori Nafarroako Memoria Historikoaren Institutuarekin, oso harrera ona egin zuten, oso ongi hartu zuten, laguntzeko prest egon dira, erakustaldi batzuk ere bai eskaini dizkigute. Hortaz oso pozik gaude, udaletan ere oso harrera ona egon da eta inplikazio handia, hortaz oso pozik gaude. Eta, zein da aste kulturalaren eta lasterketaren arteko lotura, edo nola lotzen da kirola eta kultura, kasu honetan? Kirola gure egunerokotasunean dago, ez? Eta egia da oso, esan dezakegu lasterketa oso transversala dela. Gizarteko toki guztietan ikusi dezakegu kirola eta kultura ere. Eta egia esan iruditu zitzaigun, hori ezin genuela lasterketarekin banalizatu, ez? Ezin da memoria historikoaren, lasterketa bat egingo dugu eta listo. Ez baizik eta landu beharreko arlo bat da, eta horrekin nolabait kulturarekin jorratuz lortu dezakegu bakarrik ez lasterketa simple bat izatea, baizik eta nolabaiteko pisua duen zerbait izatea. Eta zein da honen helburua edo helburuak? Lasterketarena? Bai, eta astearena.
orokorrean? Bueno, Zergatik hori- egin duzu, esan nahi du. Ba, esan dakoa, ez, uste dugu garai honetan badaudela zoritxarret nostalgiko batzuk, ez, memoria historikoarekin bukatu nahi dutenak, eta nolabait gertatutakoa desagerrarazi nahi dutenak, eta ezin dugu onartu, ez guk instituzioetan, ez kaleak ere, ez gizarteak, ez. Hortaz, oso garrantzitsua ikusten dugu memoriarekin jarraitzea, memoria historikoarekin jarraitzea eta jorratzea, eta hortaz, honekin nolabait gure pausu txikia ematen dugu, eta nolabait espero dugu jendeak ere honen berri izatea eta parte hartzea ahalik eta gehien, ez? Eta lasterketak, zein da bere ibilbidea, zenbat kilometro ditu? Vale. Lasterketa hori esan dakoa, ez? GR 225ko ibilbidea jarraitzen du, Ezkabako gotorlekutik aterata, eta Urepelera, ez? Urepelera arte 53 kilometroko ibilbidea da, eta, ez da lasterketa simple bat, 1400 metroko desnibela du positiboki, eta 1900 metroko desnibela negatiboki, eta hortaz ez da erraza, baina, kirola eta korrika egiten duten pertsonekin hitz egin da, esate dute ez dela ere oso zaila, baizik eta nahiko apala dela, haiendako nahi badute, nik ez dute egingo, baina ahalik eta gehien lagunduko dut beste arlo batzuetan. Eta noiz izango da? Hau maiatzaren 18an, bai? Badakigu Iesa maiatzaren 22an izan zela, aurten uste dute asteazken edo ostegunea dela, ez zitzaigun ongi iruditzen aste erdian egitea eta larunbat horretan izango da, maiatzak 18an. Eta behin lasterketa bukatuta, pentsatua daukazue beste gauzarik egitea edo? Bai, lasterketa hau 2 urtetan behin egingo da, bai? Eta lasterketa ez dagoen urte horretan martxa eginen da ere, bai? Ibilbide bera eginda, baina lasterketa izan ordez martxa. Hortaz errezagoa egiteko horretan igual bai ikus dezakegu elkar, baina egia da, aste horretan zehar, 13tik 18ra jorratzen dela memoria historikoa aste kultural horrekin, eta lasterketa eta gero jarraitu beharko dugu, nola ez memoriarekin, baina hori, hurrengo urterako martxa prestatzen hasiko gara. Eta egun horretan, esan nahi dut, hori lasterketa bukatzerakoa, bertan zerbait prestatu zuen. Bai, Urepelen eta Urepeleko udalaren eskutik ere oso eskertuta gaude eta oso pozik gaude haiek ere oso pozik daude egindako proposamenarekin. Han estatua bat inauguratuko da, Jovinoren estatua bat, Urepelera heldutako presoaren estatua bat, eta han egingo dira ekintzak Urepelen. 10 orduko plazoa eman da lasterketa bukatzeko, hortaz gutxi gora bera arratsaldeko 6etatik 7 arte izango da bukaera ofiziala nolabait, eta han egingo da estatuaren inaugurazio hori. Eta aste kulturalan zehar, ze jarduerak prestatu dituzue? Kartela hartuta, maiatzak 13an, astelenarekin, kontzertu akustiko bat badugu, Kutxi Romero eta Juanito Bokanadaren eskutik, baita bandoleroen eskutik ere. Asteartean, 14an, badugu poesia errezitaldia, eta honekin parte hartu izan du Zerokotan erakundeak. Geroago, asteazkenean, badugu hitzaldi bat, Fermin Ezkietarekin. Ostegunean oso antzeslan ona, antzerkian ere bai, badugu Ezkaba, Iluna teatroren eskutik. Eta jada ostiralean, lasterketaren aurretik, badugu briefinga deitzen dena, Dortxalen banaketa eta traka bada zibilbidearen banaketa. Eta hala ere, Fermin Ezkieta uste dut ere bai, han egongo dela, nolabait GR 225 pixka eta asaltzen korrikalariei eta zer egingo duten nolabait azaltzen, eta larun batean jada izango dugu lasterketa. Hala ere izango dugu ere bai, idakiren jolan, idaki bada Antsoainen badugun kirol instalazioa, izango da 24 arte erakustaldi bat hori Memoriaren Institutuak eskainia. Eta zein izan dira horrelako ekimen batzuk prestatzearen erronkak edo? Erronkak, jarraitzen dugu, nolabait badaude gauzak oraindik zehazteke, baina
zorionez esandakoa. Oso harrera ona izan du eta laguntza asko izan dugu, baina erronkak nolabait lehenik eta behin familiarrekin, presoen familiarrekin jarri gara kontaktuan, jarri dira nola ez, kontaktuan. Gero jarri izan dugu on mai gainean nolabait ibilbidearen zailtasuna eta hau ere bai aztertu egin da. Gero adibidez dutxen egoera oraindik badago nolabait kalakan, ez dakigu nola egingo dugun kamioi batekin edo, baina lortuko dugu. Baina zorionez esandakoa, ez dira erronka handirik izan, nola ez dira zailtasun handirik izan, eta pozik gaude zentzu horretan. Bai, gero eguna iristerakoan ikusiko Bai, ikusiko dugu, bai. Egunean bai esaten dena ez, los nervios del directo esaten dena, eta ikusiko dugu, bai. Eta bai lasterketan imaginatzen dut edonor parte hartu dezakela, ez? Eta kultur astean baita ere. Bai, kultur astean nola ez, edonor parte hartu dezake. Egia da, badakigu badaudela gauza batzuk egongo direla masifikatuta eta ezingo dela edonoren esku egon, adibidez kontzertu akustiko honen harira, badakigu Kutxi Romerok baduela nolabait publiko handia ez, eta antzerkia bete Antsoaingo antzokian da, ikusiko gu nola datorren, eta gero lasterketarena, edonork parte hartu dezake, bai, edonor parte hartu dezake, baina, bere esku ez, nola esan, badakigu ez dela lasterketa zaila, ez dela gogorra, kirola egunero egiten duen pertsona batentzat, eta nolabait mendi lasterketak egiten duen pertsona batentzat, niretzat adibidez, badakit ez dela bideratuta, edonorrentzat ez dago bideratuta, baina esandakoa, norberak ikus dezala bere burua eta libre izan dezala. Eta aurretik izena eman behar da? Bai, inskripzioak irekita daude momentuz, aurretik eman behar dira, internet bidez egin daiteke, aratzorik gabe. Eta hori esandakoa, ostiralean bertan dortsalen banaketa egiten da. Primeran, ezakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, zerbait aztu zaigun? Nire partez ez, eskerrak eman baizuei ikuspegia eta ikuspuntu berri bat emateagatik, telebistan agertzeagatik nola, eta nola ez, udal guztiei, antolatzaile guztiei, eta jendeari esan parte hartzea gonbidatuta daudela, bai lasterketan, bai gure epelen egongo diren ekintzetara, hortaz, hori da dena eta mila esker zuei. Gorka, zuri ere etortzeagatik eta gurekin partekatzeagatik eta jendea animatzen den. Espero dugu. Ondo segi, agur. Mila esker. Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.